Gai hasieran, definitu izan duguz, angelu zorroz baten arrazoi trigonometrikoak triangelu zuzen bat erabiliz. Esan ez, angelu honen sinu izango zala bere aurrian dagoen katetoa, zati hipotenusa, angeluaren kosinu bere alboan dagoen katetoa, zati hipotenusa, eta angeluaren tangente aurrekoa, zati albokoa. Horrek mugatzen dau, arrazoi trigonometrikoen egotea bakarrik angelu zorrotzen kasuetara. Angelu zorrotzak ez direnean, ezin dira definitu modu honetan, eta beraz, esango genuke, momentu honetan, ez dela existitzen. Angelu zorrotza ez deneko kasuetan, arrazoi trigonometrikoak. Zein dugu orain? Orain ingo duen izango da, zabaldu kontzeptu hori, eta arrazoi trigonometrikoak ikasi kalkulatzen angeluak zorrotzak ez direneko kasuetan. Horretarako, beste modu bat erabili behar dugu definitzeko. Claro, zabaldu behar dugu, baina mantenduz beti angelu zorrotzen kasuan definizioa baliogarria dela. Edo, konsiditzen dela definizio honekin, hau da, balio bardina lortzen ditugu. Horretarako zengo dugu. Lehenengo gauza izango da, ardatzetan, marraztu erradio bateko zirkunferentzia bat. Bat, minus bat, hemen 0 puntua. Eta hemen, marraztu angelu zorrotz bat. Angelu zorrotz honekin, angelua eta zirkunferentzia ebakitzen diren puntu honetan, sortzen da, triangelu bat hemen. Triangelu zuzen bat gainera. Izan da, puntu honen koordenatu biak, honen altuera eta honen kateto biak. Erradioa, bat denez, hipotenusa, trianguloaren hipotenusa, bat izango da. Beraz, angelu honen sinu, aurreko kateto, zati hipotenusa, hipotenusa bat denez, aurreko katetoa izango da honen sinu. Eta honen kosinu izango da alboko kateto, zati hipotenusa bat izan da, alboko katetoa izango da kosinu. Beraz, puntu honen koordenatu biak izango dira kosinu alfa, sinu alfa. Lehenengo koordenatua xaren distantzia tamaina hau da, eta bigarren koordenatua da altuera. Orain, holan definitzen baditugu arrazoi trigonometriko bi horiek, sinu eta kosinu, hau da, angelu baten eta zirkunferentzia trigonometriko eta gonometrikoaren arteko ebaki puntua erabiliz, puntu honen koordenatu biak izango dira beta angeluaren arrazoi trigonometriko biak. Bat, hauze distantzia, izango dana kosinu, eta beste bat, hauze distantzia, izango dana sinu, edo altuera hau bai. Biak. Orduan, puntu honen koordenatu biak badira sinu eta kosinu, lehenengo zati honetan jausten diren angelu zorrotzen kasuetan balioak bardin mantentzen dira lehengo definizioaz, triangelu zuzen honen erabilera daukagulako, hau da, hipotenusa batekoa, eta katetoak izango dira sinu eta kosinu, lehengo moduan. Eta ametik aurrera, beti ebaki puntua hartu, eta ebaki puntu honen koordenatu biak izango dira. Y koordenatua izango da sinu, eta X koordenatua izango da kosinu. Baditugu lau angelu berezi. Eta dira justu ardatzekin koinzitzen dizenak. Hau da, 0 gradukoa, ez da zorrotza. Ez daukagu definituta arrazoi trigonometrikoak triangelu zuzenik ez dalako eratzen. 90 graduko angeluen kasuan
B, ez dakigu, 180, 270. Bueno, kasu horietan, zelan kalkulatzen da, zenbatekoa dira sinuk eta kosinu. Bueno, izango zen, kasu bakoitzean, angelua eta zirkunmedian arteko ebaki puntu hori erabiliz, kasu honetan, puntu honen balioak, koordenatu biak dira, 1, 0. Oda, kosinu, lehenengo koordenatua. Hemengo moduan. Barkatu. Kosinu eta sinu, kosinu da 1, sinu da 0. Sinu da 0. Puntu honen altuera da sinu, eta puntu honen distantzia hau izango da kosinu. Vale? 80 gradukoa, hemen kokatuta, daukagu puntua dela 0, 1. Hau da, sinu dela 1 eta kosinu dela 0. Hau da, altuera da sinu eta nun jauziko zen bere koordenatua, x ardatzean beti da x a 0. Beraz, y ardatzeko puntuen lehenengo koordenatua beti da 0. Beraz, kosinu 0 eta sinu 1. 180ko angeluaren sinu eta kosinu? Honen koordenatu biak dira -1, 0. Hau da, kosinu da -1 eta sinu da 0. Eta 270 graduen angularena izango da sinu izango da -1 eta kosinu 0. Orduan, pizkat errepasatzeko, angelua markatzen dugu, ebaki puntua nun dagoen kokatuta, eta koordenatuak izango dira angelu honen sinu eta kosinu. Vale? Zer gertatzen da? Zati bi hauetan, lau hauek deitzen dira kuadranteak, hau izango da lehenengo kuadrantea, ze angeluak beti neurtzen dira, ametik goruntz zabalik, azten da kontaten beti, Orduan, hau da lehenengo kuadrantea, hau bigarren kuadrantea, hau hirugarren kuadrantea, eta hau laugarren kuadrantea. Lehenengo kuadrantean, bai sinu eta bai kosinu positiboak dira. Hemengo puntuen koordenatuak biak direlako positiboak. Bigarren kuadranteko koordenatu biak, hemen, sinu iren balioa positiboa da, baina xaren balioa negatiboa da, beraz hemen kosinu negatiboa da, hau da, 80 eta 180 graduko angeluen artean, edozein angeluk dauko bere kosinua negatibo, eta bere sinu positibo. Hemen, bai sinu eta bai kosinu negatiboak izango dira, eta hemen, sinu negatiboa eta kosinu positiboa. Hauek, kontrolatzea, sinu eta kosinuen zeinuak kuadrante bakoitzean oso importante izango da. Vale? Gogoratzen duzu ezeran, ariketa baten esaten eban kosinu plus minus erroa egiten genuen eta minusa kentzen zen angelu zorrotza zalako. Ametik aurrera, jakinda nungo kuadrantekoa dan, kenduko dugu plus minus horretatik kentzekotan kenduko da egokia ez dana. Kasu honetan hemen kenduko genuke plusak, kasu bietan, bai sinu eta bai kosinu hemen negatiboa dira. Baina, hori etorriko da pizkanaka.